Egi partidu guzti ikusten baitu, gero jo hurrengoan, kriston baseak bezala, horreko pazientzia ze urten partiduan, base hori etzot, ikasteik, Ia zaurkariaren kontratzik ez pasatzen, nizertzik ez... Nik jarraipen egin beko, aste hori egin beko albiztena, atzea irabazien zago, nahi behi alkeston basea. Bai, Santandaren hori, beste bigarren talde bat zeok, igozien nahiaz, baina bildu faltak eta zelain homologazioak eta bako arazonatik izan lehenengo horrezko lehenengo gai. Gilbert, bai, Gilbert Engelbrecht. Gilbert. Triman, hombre árbol. Pasaba, una defenditzen dira izan. Kondie, bakuntzak bola zabal. Gracias, esartu batzat,
Errukbiztaleok, kiroltzaleok, ongi etorri Altamirako zelaitik agurtzen zaituztegu gaurko honetan. 7 hilabeteren ondoren errukbia bueltan da, Ohorezko mailako liga gaur hasiko da Ordizian. Hanpo Ordizia etxeko taldea zelairatzen hortxe ikusten dugu irudietan. Lehen jardunaldi hontako aurkaria, Kantabriatik etorri den Independiente taldea izango da. Une batetik bestera hasiko da partidua, eta partiduaren kontaketa egiteko hemen daukagu gure aldamenean Asier Korta, jokalarian minartuta dagoena. Ongi etorri, Asier. Eskerrik asko, egunon, bai. Esan dugu lehen jardunaldian, Independiente aurrean, ez jakintasun handiko partidua, ez? Bi taldeak nola dauden ez dakigu zehaz mehatz, Covidak eraginda liga hasiera horre denboraldi ere berezia izan da, nolako partidua espero duzu? Bai, Joanes, eskerrik asko gomitagatik eta beti plazer bat hemen esku bat botatzea. Ba, nik uste lan asko dagoela hemen atzetik, eta denok gure heinean lortu dugu neurrietara egokitzea. Eta espero dut norgehiagoka zoragarri izatea gaurkoan. Dagoeneko partidua jokoan da, goazen bixi-bixi, etxekon 15koarekin, Unai Lasa batarekin, Diego Carvajales biarekin, Kabile 3arekin, Asier Alvarez Deulate 4arekin, Kaua 5arekin, Aitor Olasagasti 6arekin, Gorka Elusa 7arekin, Matoto 8arekin, Alain Araña 9arekin, 10arekin kapitaina Valentin Cruz, 11arekin Lander Gomez, 12arekin Erlantz Garmendia, 13arekin Joubert, eta Iñaki Puiaden 14arekin, eta 15arekin Jorge Tomas. Hortxe ikusten dugula dagoeneko lehenengo jokaldia, lehenengo eraso aukera izan daiteke etxeko taldearentzat, Hanpo Ordiziarentzat. Hortxe jaurtiketa egingo du makiletara, lehenengo 3 puntuak lortu ditzake. Valentin Cruz ikusten dugu, jaurtiketa hori egiteko prest. Bai, zigor kolpea izan da Ordiziaren alde, defentsa jokaldi oso onaren ondoren, taldekidek presio asko sartu eta baloia geurekan autu dugulako. Hortxe, lehenengo minutuan lehenengo aukera etxekoentzat. Valentin prest da. Jaurti du. Bai, Marrazaino banderatxoa gora, lehenengo 3 puntuak etxekoentzat, 3 eta 8 lehenengo minutuan. Ongi hasi da partidua, Hanpo Ordiziarentzat Asier. Aipatu dugu ezjakintasun ez betetako denboraldi hasiera dela. Topikoa da, baina garrantzitsua ez, lehenengo partidua irabazten hastea konfiantza izateko taldeak, markagailuan aurretik hasieratik jartzea, topikoa, baina topiko garrantzitsua. Bai, partida oso luzea izan arren lehenengo minututan askotan erritmoa markatzen duen taldeak gero izaten ditu erantzun honena partida bukara iristerako. Hortxe, berriz ere baloia jokoan da, baloi horren jabea Hanpo Ordizia. Atzetik jokatu, paseka aurrera egin nahi, Eta joko nahasia. baloi aurreratua izan da eta uztartza izango da Independienteren alde. Arrisku eremuan gaude, Independiente 22 barruan delako jadanik, eta espero oraingo lehenengo defentsan guk markatzea ze ritmo nahi dugun, partidu osorako. Independiente taldeari dagokionez, batarekin Carlos Mateo Barros, 2arekin Jordan Argerich, 3arekin Omar Medina, 4ez Daniel Beleli, 5arekin Javier González, 6 zenbakiarekin Roman Mercadal, 7arekin Nicolas Parada, 8arekin eta kapitain Gaston Moreno, 9arekin Aldo Cornejo, 10 Jaime Mata, 11 Juan Solís Gándara, 12arekin Aaron Forrest, 13arekin Tigo Romero, 14arekin Joel Soria eta 15arekin Finn Lixar. Hauek osatzen dute Independienteko hasierako taldea. Aipatuta geratu dira, zelaiaren gainean dauden 30 protagonistak, Asier etxekoi dagokionean taldeak bajaren bat edo beste badu, nolako 15koa atera du etxeko taldeak? Aurre denboraldi osoan denok ari da gogor, eta zorionez etxeko jokalari asko ditugu zelaian, eta iaztik eta aurten egin diren fintxaketekin talde oso sendoa zelairatu du Ordiziak. Melea izan da, berriz ere errepikatzeko agindua eman du epaile jaunak, 30 protagonista aipatu ditugu, epaile jaunaren izen ere aipatuko dugu. Luis Fernández da, epaile lanetan ari dena, hau 31garren protagonista, baina espero dugu hau ez horren protagonista ez izatea, hau da, honen izena alik eta gutxien aipatzea, denen onerako izango baita. Hortxe, berriz ere. Jokalari bakoitza bere lekua hartu, uztartze horretan, eta oraingo honetan nor nagusitzen den. Arazoak izaten nahi da epailea, lehen lerroarekin, beraien posizio hartzerakoan,
gaizki egiten ari direlako. Hortxe berriz ere epailea, jokalari aginduak eman, jokalari bakoitza bere tokia hartu, ea oraingo honetan. Hortxe bitaletako jokalariak Balorain. enor nagusitzen den. Desegituratu egin da melea eta Ordiziaren alde izango da zigor golpea. Etxeko entzat baloia, baloi garrantzitsua, hor tirabira bat ere bai, jokalariak trabatu dira. Gauza ez dakit, itxusiak tentsio ikusten handia. ari gara taldekiden gandik. Espero beroaldi batean bakarrik gelditzea. Eta hau ez dugulako nahi errugbiaren parte. Baloia etxeko entzat da, Zilegitasunez irabazitako jokaldia ez dugu zikindu behar eta are gutxiago partidu hasiera batean. Epaia lasaitasuna eskatzen ari da jokalariei. Baina- Bosgarren minutu bete da Altamiran, 3 eta utxiko adierazten du markagailua, baloia etxekoena da. Baloi hori jokoan jarri, metro garrantzitsuak irabazi nahian. Eta ostiko edarra eman du Valentinek. Aurkariaren zelaian sartu darelako. Metro garrantzitsuak irabazi da tuxe izango da Anpo Ordiziarentzat. Berriz ere jokalari bakoitza bere tokia hartu. Baloia behar bezala prestatu Unai Lasak. Airean jarriko du. Eta ea, salto hortan nor nagusitzen den. Luze, ongi etxeko entzat baloia. Jabetzarekin jarraitzen du Anpo Ordiziak. Jokalari asko baloiaren inguruan. Jabetzari usten zaio, hori da garrantzitsuena oraingoz behintzat. Hor Santanderreko jokaldi interesgarria izan dute, ez direlako molera aurreratu eta horregatik mola deitu ez denez, jokalariek aldetatik sartu dezakete eta hoixe da lortu dutena. Baloia airean eutsi eta posesioa beraientzako izango da. Independientekoek esan bezala jabetza bere egintzat. Melea izango da. Eta ea oraingoan, lehen kostazai, Bidu 3 aldiz errepikatu behar izan dute. Aurreko melea oso indartsu sartu dira Ordizikok, ea berriz ere baloia lapurtzeko aukera dugun. Hortxe, borroka handia, bi taldetako jokalarien artean. Independiente baloia. Eta zigor golpea izango da berriz ere Independenteren aurka. Beraien hirua altxatu egin delako meletik. Posizioa galdu duelako. Etxeko entzat baloia, berriz ere agetara edo makiletara jaurtitzeko autua egingo du etxeko taldeak, edo ez dakit metro batzuk irabazti. Hala da. Nik uste agetara jaurtiko duela orain Valentinek. Lehenengo baino urrutixiago, lehenengo asmatu du, konfiantza bentsat eskuratu du lehenengo jaurtiketa horretan. Aizerik ez dabil, Altamiran gaurko honetan. Eta ea. Iaz ere puntu asko lortu zituen jokalaria da Valentin, eta azpimarratu behar da hanka nahiko fina duela. Hortxe, denak prest. Azte tentsioa, azte isiltasun ezaten den, jaurtiketak egiteko momentu honetan. Badoa, jaurti du. Eta barrura. Beste 3 puntu etxeko taldearentzat, 8. minutu Altamiran, Anpo Ordiziak 6, Independentek huts. Bi aldiz ez, erabaki du etxeko taldeak bi jokaldietan, oinarekin ostikoa egitea, bi ostikoak ondo atera dira. Jokaldi mota horrekin, markagailuan aldetxoa ateratzen lortu du, lehenengo 8 minutuetan. Nola sartu dira bi taldeak partidura? Nik uste Ordiziaren aldetik intentsia gehiago dagoela, baina esan barra dago partidu hasiera besterik ez dela, eta 80 minutu hauetan ikusiko dugu zenbateraino ematen duen Ordiziaren gogo horrek. Hortxe, baloia etxeko entzat berriz ere. Ostikoa gora, ea baloi hori, zelai erdian. Kantabriarrek ezin lehenengoan, baloiona lapurtu etxeko taldeak. Baloia berreskuratu du, alain etxeko erdimele gazteak. Hortxe, aurrera egin nahiko lan, berrezen lurrera, baina jabetzari usten zaio ez da txarra. Lasa. Borroka handia. Baloi hori etxeko eskuetan da.
Ostiko zorain metro garrantzitsuak eskuratzen duten baloi hori. Ezin baloi hartu, marra gainditu eta kanpora. Baina ez da txarra, metro onak irabazi. Bai, eta abantaia eman digunez epaileak, Valentinek pixkat arriskatu eta zeharkako ostikoa bilatu du. Baina baloia zelaitik atera denez, zigor golpea izango da gure alde, zigor golpera itzuli da epaia, eta agetara jaurtiko du 3. aldiz Valentinek. Horrein txepatu dugu lehen bietan barrura, 3. aukera izango du, hau erdirasiago dago. Bueno, ikusi dugu Alain etxeko erdimele gaztea, danetan bixiena izan behar duena eta hala erakutsi du. Ostikoko jokaldi horretan baloia berreskuratu baitugu. Aurten, aurre demoraldian, asko azpimarratu zaigu aurkariaren, akatsaren aurrean oso prest eta beti konzentrazioz jokatu behar dugula. Maila handiko partidabetan askotan hor egoten baita diferentzia. 10. minutua, 6-8ko markagailuan, 6-8 hori 9-8 bilakatu dezake Anpo Ordiziak, hortxe jaurtik eta... Bai, hau ere barrura 9-8 etxekoak aurretik. 10 minutu jokatu diren honetan, aipatu duzu aurre denboraldia, Asier, ligako lehenengo jardunaldia da, aurre denboraldia denok dakigu, ez dela ohikoa izan, hori baino partidu gutxiago jokatu dira. Entrenatzen, bai, aspaldi asetzen jaten, baina entrenamenduak ere nahi bezala egiterik ez da izan. Nola iritsi da taldea, lehenengo jardunaldi hontara? Bai, bueno, denok bezala esfortzu eta sakrifizio hainbat egin izan behar ditugu, baina hori izan da dia gutxiena. Ekain uztaian hasi ginen entrenatzen, eta hasieran talde txikitan eta musuko erabiliz, eta noski osasun neurri guztiak betez aritu ginen. Eta hasieran naizta zerbait kostatu, buelta eman diogu eta hasi da rugbia Altamiran. Hasi da bai, eta nola hasi gainera, 9-8koarekin, zelai erdian da baloia, borroka handia, bi taldeetako jokalarien artean. Independientekoek baloi hori aurrera egin nahi, ezin ordea, Anpo Ordiziak hartuko du baloi hori, jabetza bere izango da. Defentsa horretan Juberren plakaian baloia aurrera erori zaio, eta uztartzea izango da Independienteren alde. Errugbian beti esan izan da atakeak partidak irabazten dituela, baina defentsak txapelketak irabazten dituela. Eta oraingoz hori erakusten ari da Ordizia, oso indartsu baitabil defentsa lanetan. Hortxe jokalaria prest, bakoitza bere tokia hartu. Independienteria zer gutxi ikusi dugu erasoan, lehenengo 12 minutu hauetan. Lehen uztartzea Ordiziaren alde, ea zer nolako irtenbide ematen dion. Eta kolpe frankoa izango da Ordiziaren aurka. Posizio okerra hartu duelako Kubile 3 zenbakiak. Gaston Morenok azkar jokatu du, Kantabriako taldeko jokalariak, kapitainak. Zelai erdian da baloi hori. Kanpoko taldeak, ostiko zorain aurrera pixkat, momentu batzu irazu ditu Jaime Matak. Baina baloia aurrera eroizaroio, jolasten utziko du epaiak oraindik. Eta baloia aurreratura itzuliko da. Beste uztartze bat izango dugu Ordiziaren alde, ea honetan denborak eta posizioak zuzen hartzen dituzten. Martxoan jokatu zen azkeneko partidua, martxotik ona partidu ofiziali jokatu gabe egonda taldea. Izango zuen, ez, taldeak pixkate txapelketa ofiziala jokatzen hasteko gogoak grin hori. Bai, egia esan gozez eta jokatzeko irrikitan izan gara, izan ere entrenatzen aritzen ondorioak edo erantzunak orduntxe lortzen baitira, eta gaur gure burua azterketa jarriko dugu. Hortxe melea, nor nagusitzen den, Ordiziaren zata baloia aurrera egin nahi. Nahiko lan, kontuz Kantabriarrekin, baloia beraiek daukate erasoan. Metro batzu irabazi dituzte beraiek. Ez dago oso garbi zer gertu. Egin du epaileak. Tuxia izango da, oso grozonago. Printzipioz uztartzea erreza izan bartzuen hortan. Baloia oraindik Ordiziarena da. Eta berriz ere uztartzea gure alde.
sarrera oso ona egin du eta metroak irabazi nahian zigor golpea izateko gure alde. Ea zer erabaki hartzen duten Ordiziako mutilek, bertan jolastu edo baloia urrundu ostikoz. Espero dut epaileak lehen lerroaren laguntzaz, melea egonkortzen lortzen dugun, eta partiduak jario gehiago izan dezan. Ba, ez gara oso joku pixi ikusten ari, geldialdi asko. Partidu hasieran ere euritantan batzuk erori dira, eta agian hori izan daiteke baloia labainkor egotearen arrazoia. Presto ez ere, bitaldeetako jokalariak. Baloiaren sarrera egingo du Alain Araña erdimeleak. Eta zigor kolpea Ordiziaren alde. Uztartzea jiratu dutelako Independientekoek. Baloia etxeko entzat izango da, Ordiziaren entzat izango da. 15 minutu Altamiran 9 eta huts. Bertan ikusten dugu Independienteko Gaston Moreno kapitaina epaiaekin hitz eginez, ea beraien arazoak nola soluzionatu ditzazkeen hitz egiten. Aholku bila seguruenik. Hortxe baloia airean da metro garrantzitsuak irabaztu ditu etxeko taldeak. Zelaiaren alde batetik beste aldera pasagara, azkeneko minutuetan ez dugu lortu horrelakorik. Eta ea, zelai erdi inguru horretan, baloia jokoan jarri, baloia airean jarri. Jokalariko tuxe egingo du orain Ordiziak, beraien hirugarren lerroak kanpoan utziz eta bertan atakatzeko intentzioarekin. Tuxe izango da txeko taldeak ongi jokatu, ez da txarra, paseetan asmatu, ea zelai erdiak gainditza lortzen duen Antonik. Ongi orain paseetan, ez da txarra ostikoa, ea baloiari nore iristen den, Independienteko jokalariren eskuetara, Joel, honek aurrera egin nahi, bera bakarrik, pasea asmatu egin du kontuz, kontraraso bizkorra kanpoko taldeak. Oso bixi aritu da Independiente, ea defentsa Baloiarekin jokoz jarraitzen kanpo atera da dute. Ordizia eta abantaila izango da Independienterako. Azkar jokatzen jarraitzen du kanpoko taldeak, Joel baloiarekin, lurrera geratu dute oraingoz jokaldia, baina jabetza kanpokoena da oraindik. Ea oraingoan berriz ere lurrera ezin, Kantabriarrek aurrera egin, baina jabetza beraiena da. Asier Alvarez kontuz. deulate min hartuta ikusten dugu, baita Kaua ere, jokaldi Bai. oso gogorra izan da. Epailea jokoa geratu du. Eta hortxe min hartuko jokalariak hartatzera sartu dira. Eta sorbaldako arazoa dute. Bai, Asier bere kabuz zuti jarri da. Beraz, Kaua ikusten dugu bertan belauniko. Ea ezer larririk ez den. Eta jokoa geldi dago. Ikusi dugu Ordiziak loaldi txiki bat hartu duela, eta Independiente oso bixi eta buruarekin aritu da Ordiziak utzi dituen zuloak erasotuz. Hoi esan behar nuen, nik esan dizut erason ezer gutxi egin duela kanpoko taldeak, baina azkeneko bi jokaldietan, baloiaren jabetza eskuratu duen horretan, metroak azkar eta ondo irabazi ditu, oraindik ez da arrisku larririk edo arrisku handiegirik ez digun sortu. Independiente beti estrategia asko duen taldea izaten da, eta izan ditugun partidu askotan, batez ere bertan San Romaneko zelaien jolastu dugun norgehiagoketan, partida oso zailak izan ditugu. Gaua, hortxe guztien dugu, zelaia utzi duz momentuz, zalen txalo artean, ez dakit, eskua hor belarri inguruan, buru inguruan dauka, golpe hartu du, eta ez dakit, ez da jarraitzeko moduan izango, aldaketa izango da etxeko taldean. Eneko Salinas zelairatuko da, 20 zenbakiarekin. Hortxe ikusten dugu, bai. Jokalari gaztea, zelairatzen. Eta Alabiarrez egindako aldaketa 17. minutuan. Konfiantza oso dukagu, sartu denarengan, baina ez da komeni izaten olako aldaketa behartuak egitea. Eskua belarrian zuenez agian zauri bat du, eta odol arrazoiengatiko aldaketa bat izan da, eta hala bada, 7 minutu izango ditu,
odol jarioa eten edo josi ahal izateko. Eta berri zelairatu ahalko da. Hori izan bada arrazoia. Argeritxe jarri du baloia jokoan, pasea ongi, jabetzari usten dio kanpoko taldeak. Joko nahasia, ea nor nagusitzen den. Molan, metroak irabazten ari da Ordizi. Eta abantaia izango da Independentenak Ordizik bera bota duelako formatutako mola. Bederatzi eta utxeko markagailuan 18. minutu bete denean zuzenan ari gara Altamirako zelaitik aspaldiko parte zerrukbia bueltan da. Hanpo Ordiziaren partidua gozatzen ari gara. Orain, aldapan gora jarri zaio Ordiziari norgehiagoka 5 metrotara tuxa izango duelako Independentek. Toki arriskutsua, hor defentsalanean lan zorrotza egin beharko du etxeko taldeak. Bai. Orain arteko mola, zigor golpea izan da Independenten arte, ea zemuz defenditzen duten hauek, lehenengo kontaktua. Kontu zentxegu marra hurbil da, baloi garrantzitsua berreskuratu. Eta baloia Ordiziaren alde izango da. Ea kontrara santoratu dezaketen, nahiko lan aurrera egiteko. Jabetzari usten zaio ez da gutxi. Gorka Laso gazteak baloia mantendu du. Motzean ongi jokatu etxeko taldeak, aurrera egin nahi ez, Independentekoek ongi geratu. Nik uste lasaitasun pixka bat behar dugula eta hemen baloia ez gehiegi arriskatu. Ongi paseak, atzera jokatu, zera kontrarasa orain, ez da txarra. Tomas aurrera, lastima, ezin nahi bezala aurrera egin, ala ere jabetzei usten zaio, horrengoan. Erlantze Garmendia zen baloiarekin. Metro asko egiten ari gara. Baloia lurrean da, baina jabetza etxekoena ez da txarra. Ondoko marra hurbil da. Ongi pasean, joko nahasitik atera, beste aldean zua ikusi. Aurrera egin nahi. Eta bada gutxinak atxiko taldea, Eta jadanik 22 marra barrura sartu da Ordizia. Eraso eta baloia aurreratua. Hor asirre baloia hartu baina erori egin zaio. Baina jokaldi ona etxeko taldeak, Bai, metro asko irabazi ditugu. Eta dirudienez abantaian zegoen Ordiziako taldea eta zigor golpera itzuliko da. Dirudienez, Valentinek agetarako beste saiakera bat egingo du. Alaxe da bai, 3 asmatu ditu, 4. aukera izango du hau. Eskaera egina agetara jaurtiko du. Beno, jokaldi zoragarria Ordiziaren aldetik. Korrikaldi eta metro irabazte asko kateiatu ditu. Eta gure 22tik berreskuratutako baloia, beraien 22raino eraman dugu. Behar zuen, etxeko taldeak horrelako jokaldi bat, konfiantza irabazteko, azken minutuetan, esan nuke Kantabriako taldea hobeto ari zela. Eta hortxe, 9 da utxeko hori 12 utxeko bilakatzeko aukera izango du Valentin Cruzek. Prest da jaurtiketa egiteko, badoa jaurti du. Eta bai, 12 eta utxa Altamiran 21. minutuan. Etxeko taldeak, Claudio Hortik eta makiletara lauak sartu. Eta 12 eta utx. Markagailuak aldea handia adierazten du, edo aldea adierazten du. Ez dakiz zelaian ikusten den bezain besteko aldea den. Beno, orain ikuste Ordizia puntu diferentzia luzatzen saiatzen ari dela. Baina buru hotza izateko momentua da, honek ez baitu ezer definitu. Orantxe epaiak demora gelditu du, Valentini kamiseta puskatu zaiolako eta orain ordezkoa eman diote. Valentinek kamiseta berria jantzi eta hori prest jokatzeko. Ezin baita laneko traje puskatuarekin ibili. Hortxe, laneko buzo berria jantzita jokoa berriz. Hala da, martxan Joanes, jartzeko hala. prest. Independiente baloia gora. Ordiziaren eskuetan baloia, ez da txarra. Landerrek eskuratu du. Baloia galdu, kanpoko entzat da jabetza. Kontuz, Javier Gonzálezek aurrera egin nahi. Medina.
Pazientziarekin ari da Kantabriako taldea. Orain Independienteko aurrelariak, pick and go ez metroak egiten saiatzen ari dira. Eta arrisku eremuan aurkitzen da Anpo Ordiziako taldea, baina defentsa gogorra erakusten ari da. Kontuz, balea ala ere kanpoko taldearentzat da. Eutsi egiten diote, arrisku eremuan daude. Txiko taldea pazientziarekin, defentsa lanean. Cornejo aurrera ez zin egin, baina jabetzari usten diote. Defentsa lanean etxeko taldea. Ordiziak orain ezin du zigor kolperik egin. Motzean atzera jokatu Independientek. Bezaren pase motza. Egalera zabaldu kontuz, arrisku etor daiteke. Eta Marrazainak banderin altxatu du, beraz Ordiziarentzako baloia izango da. Entxegua lortzea egonda Independiente. Bai, bildurtu ez jokaldi horretan, entxegua hurbil ikusi dut. Eskerrak azken unean, baloia Ordiziarentzat izango da. Defentsan Iñaki Pulladena gehiegi aurreratu da, eta bi baten aurkako jokaldia egoteko arriskua. Baina ezer ezean geldatu da Independienteren erasoa. Tuxe izango da, etxeko taldea baloi hori jokoan, luze, Asierrek ezin, kontuz. Kantabriarren eskuetan da eta kanpoko taldea arrisku bizia entxegua. Entxegua, Independienteren alde. Independienteren lehenengo entxegua 24. minutu honetan. Esan behar da, azken minutuan erasoan ari zela eta fruitua lortu du. Gauzak erraztu beharrean Ordiziak akatxe bat egin du tuxean eta garesti ordaindu du. 12:05 eta noski makiletara jaurtitzeko aukera orain. Forrest izango da, jaurtiketa hori egingo duena. Sartuko du hortik. Eta ostiko nahiko erreza du. Ez da ratzerik, baina sartu behar luke. 12:05 markagailuak adierazten duena 12:07 bihurtuko du. 5 puntu goitik izango da etxeko taldea. Hortxe jaurtiketa. Horrein bai, 12:07 markagailuan. Eta bueno, esan behar da, azken minutuetan aipatu dugu Kantabriako taldea Independiente ari zela erasoan, eta erasoan Inurrilan hori eginda lortu du fruitua. Eta orain Independientzerako arnasgune bat izan da hau. Espero orain Ordiziak berriz erasora ematea. Hortxe, etxeko taldeak erditik baloi hori jokoan jarriko du. Aipatu behar dugu, gaurtengo liga baduela berezitasun nagusi bat. Bi fasetan jokatuko da, bi ligaxka jokatuko direla esan behar da. 11 partidu jokatuko ditu, lehenengo ligaxka horretan Anpo Ordiziak, horietatik 6 etxen eta 5 kanpoan. Eta behin ligaxka hori amaituta, sailkapeneko lehenengo 6ak alde batetik jokatuko dute beste ligaxka bat, eta sailkapeneko 6garrenetik 12garrenerakoek, edo 7garrenetik 12garrenerakoek, hobeto esan da, beste ligaxka bat jokatuko dute. Ez dakit horrek sailkapenen goi aldean egoteko erraztasun eman dizioken Ordiziari. Bai, garrantzitsua da, kasu honetan, zuk aipatu bezala lehenengo itzuli ona egitea, eta noski etxeko partida guztia gure alde izatea. Ordizia nik uste malabaretan ari dela, eta azkeneko 2-3 jokaldietan baloi galdu eta berreskuratze ezberdinak egon dira. Kasu honetan uztartzea izango da Independienteren alde. Uztartzea kanpoko taldearentzat. Garbi dagoena da, ipatu dugu, etxeko taldearentzat garrantzitsua dela lehen itzuli hona egitea, baina denentzat dela, ez? Lehenengo itzuli hori hona egitea, lehenengo 11 partiduetan erabakiko baita goian burrukatzeko lehian egon, edo behian burrukatzeko lehia hortan egon. Hala da, asko baldintzatuko du. Beaz, lehenengo itzuli horretan alden eta puntu gehiena lortzea, nik uste talde guztien helburu partekatu dela, baina guk iaz izan genduen denboraldiarekin, nik uste bertan egoteko beharra dugula. Da beste detaile txikioa da ipatu ez duguna, lehenengo ligaxka hortako puntuak, bigarren ligaxkarako ere baliagarriak izango dira, beraz bonusak, azken minutuko bonus horiek, defentsako bonusak ere, dena borrokatu beharko da. Hala,
Hortxe, Independiente baloiarekin, lehenengo jardunaldiko partidua, berreskuratu etxeko taldeak. Lastima, berriz ere kanpotarrentzat. Ea nor nagusitzen den. Kantabriarrak, ostikoz baloia aurrera. Ongi berreskuratu etxeko taldeak. Eta 22 barruan jaso du, eta Belantinek ostiko zurrunduko du. Azkar jokatzea erabaki dute. Jokua. Garrantzitsuak irabazi etxeko taldeak. Tuxa izango da Independentenen alde, Ordiziaren 10 lerroan. Sharp, baloiarekin bera jarriko du baloiari airean, ez? Bere taldekideari utzi dio. Baloia lehortu. Epatu ez du, partidua hasi denean, hasi aurretik, euri pixka bat egin duela hemen. Ez du, horrek asko baldintzatuko jokua. Baina horrengo esan behar ateri dagoela hemen ordeztian. Baloia jokoan da. Zelai erdian, Kantabriarrak aurrera egin nahi badoa, Romero. Plakaje hona egin du Jubertek. Ongi giratu etxiko taldeak, hala ere Kantabriarrentzat da baloi hori. Ongi eskuratu, pase hori, ez dakit nahi bezala baina, Morenoren eskuetara iritsi da, aurrera doa, eskuinera zabaldu, kontuz, parada aurrera, entxegoa etor daiteke, eta paradaren entxegoa izango alda. Marrazainak zerbait abitsatu dio epaiari, eta pase aurreratua izango da. Beraz, Ordiziaren aldeko uztartzean amaituko da. Anthony... Hor kanpoko taldeak erakutsi du. Bi pase ongi eginda, metroak azkar irabazte dituela eta kontu zibili beharko du Ordiziak. Anthony Matoto dugu min hartuta, eta dirudienez ez da gai izango partidua jarraitzeko. Lesioak izan daitezke denboraldi honetan, urtero estatzen dute garrantzia noski minartutako jokalariek taldean klubean, baina urtengo honetan batetik koronavirusa dela eta positibo emandakoek, etxean geratu behar dutenek, 40 aldia egiten, eta bestetik minartutakoek baldintzatu dezakete talde bakoitzaren sailkapenean edo partiduetan izan dezaketen emaitza. Aurreko denboraldientan izan ditugun arazo ez gain, aurten zuk esan bezala baldintzapen gehiegi ditugu, eta espero ez lesio larririk izate Anthonik, eta denbora gutxira berriz gurekin zelaian egotea. Hortxe utzi du zelaia, zaleen txalo artean 29. minutua, 12 eta 7 adierazten du markagailuak, eta Aitor Txurruka izan da, zelaira sartu den jokalaria. Bertan ikusten dugu zelaitik kanpo, Kauak belarrian bere bakuntza edo josi dutela, eta berriz zelairatzeko prest dago. Josi diote, bendaje bat jarri diote, hortxe belarriren inguruan buru guztia... Zerura bidali du baloia, eta baloia aurreratu azearentzako, ea Erlantz iristen den. Erlantz aukera izan zaketxeko taldeak, lastima, aleren, marraren ondoan da baloia. Eta entxegua Ordiziaren alde. Entxegua etxeko taldearen zat, hortxe jokaldi azkar horretan, ia zerretzegoen tokian entxegua lortu du, behartzuen taldeak, horrelako konfiantza bultzada bat. Eta orain? Eta entxegua eskinan, Bizkor jolastu du Alainek, Valentin pasa, eta Jorge Tomasek amaitu du jokaldia. Orain bai, azkar xamarrik ikusi dugu. Zeren garrantzitsua den jokalari bisiak eta bisiak izatea taldean, eta hala da gure Alain Araña. Orain bai, aurreko jokaldean gure iruditu zaigu entxegua lortu dela, baina jokuak aurrera jarraitu du, orain bai lortu duela 17-7ko markagailuan. Postu honetan iazko denboraldian Juan Manuel Lescano izan zen normalean jokatzen zuen erdimelea, baina gaurko lehen partidan Alain Araña atera da. Partida zoragarria egiten ari da gure jokalari gaztea. Eta hortxe aipatu dugun bezala, Kaua berriz ere zelairatuko da, bere bendaje horrekin. Bien bitartean, transformazioa. Jaurte
Eta ez da sartu. Marrazin ez du bandera txuri galtxatu, ez da sartu, lastima. 17-7 jarretzen du markagailuan. Eta aipatu duguna, kagoa orain bai, orain zelaira, bere bendaje horrekin. Bueno, gaurkoan, 31 minutuan, eta norgehiagoka oso interesgarria ikusten ari gara. Puntuak bai talde batetik eta bestetik. Erditik baloia jokoan jarri Independientek, baloia airean da, Ortizarren eskutara Xierrek ondo eskuratu. Ea jabetzari uste daukan hanpok. Ostikoa gora. Beste aldera Kantabriarrek, nahi baino lan gehiagorekin baina Cornejo eskuratu baloia, berriz ere zerura baloia. Xierrek ez nahi bezala hartu, ala ere txekoentzat da baloia, Lander aurrera, epaia jokoa geratu du. Eta zigor golpea izango da Ordiziaren alde Independienteren jokoz kanpoagatik. Metro batzuk irabaztea erabakiko du Valentin Cruz kapitainak. Halaxe da bai, jokatzeko autu egin du. Metro batzuk irabazi. Eta lanean jarraitu beharko du etxeko taldeak. Eta aterako ez den baloia da, aukera ezin hobea galdu du Valentinek eta Aldo Cornejok baloia urrundu du. Bere taldea 22 marratik kanpoan utziz. Eta tuxa izango da Anpo Ordiziaren alde. Anpo Ordizia jarriko du balio hori jokoan bai, ez? Independientek. Ez, dirudienez, Anpoko jokalariren batek ikutu du Aldok emandako ostikoa. Eta baloia berreskuratu du Ordiziak. Baloi garrantzitsu, berreskuratutakoa, jabetzare utzi behartzaio, eta inurri lan eginez jarraitu. Ondo pasean, berriz lurrean da baloia, etxuek eusten diote, Kagoa, Eta ezin aurrera egin. Pasea orain, eskuinera. Eta Juerrek aurrera egingo du. Ez da txarra. Etxiko taldea jarraitzen du baloiarekin. Erlantzek baloia gorde. Lurrera. Altxa berriz ere, beste metrotxo batzu Eta lurrera Diego berriz ere. Ea orain, ea zuloa aurkitzen duen, Gorkak. Ezin, baina baloiari usten zaio, pasea ona. Pazientzia izan behar du orain Ordiziako taldeak. 22 marratik oso gertu baikaude. Eta posesioa mantenduz metroak gutxinaka eginez. Ez da txarra, pasea ona aurrera egin nahi, ezin, berriz ere Aukera lurrera. onatzen Lander Gomezena. Ea horrengoan, hortxe zuloa aurkitu, beste metrotxo batzuk irabazi lurrera. Eta jadanik 22 barruan gaude. Abantaia Ordiziaren alde. Ordiziak jarraitzen du baloiarekin, Asier iritsiko alda. Ez da iritsi. Alainek zutik baloia jokatzen saiatu da, baina baloia aurreratuaren ondoren zigor golpera itzuliko da Anpo Ordiziako taldea. Zigor golpea eta jaurti egingo aldu. Jokatzeko asmoa dutela ematen du. Eta berriz ere aurkariaren Independentaren tuix batetik baloia berreskuratu eta beraien eraso eremura iritsi gara. Eta Valentinek agetara jaurtitzeko autua egin du. Halaxe da bai, azken auturi egin du. Konfiantza badu, bere ostikoengan. Erakutsi dugu, ostikatzaile ona dela gaurko honetan bintzat. Eta ea oraingo honetan. Amazazpira zazpikoa markagailuan, 10 puntuko alde hori, 13 puntuko bihurtu nahi du. Valentin Cruz jaurtiketa egiteko prest. Badoa. Jaurti eta bai, beste 3 puntu markagailura. 27 Altamiran, 4 minutu falta dira atxeen aldira alde honekin iristea, alde honekin gutxien ez iristea, garrantzitsu litzateke etxeko taldearentzat, Hala da bai, orain erdiko sakearen ondoren, baloia aseguratu,
eta pixkanaka gure zelaitik ea jokatzen hasten garen. Hortxe, presta Independienteko jokalaria, baloi hori jaurti, jokoan jartzeko, baloi airean da, motzean oraingoan, ez dute beharrez eskuratu Kantabriarrek. Eta erdiko sakeak ez ditu lehen 10 metroak pasa, beraz Ordiziaren posizio izango da, alain bertan bizkor jokatzeko aukeraren begira zebilen, baina zelai erdira itzuliko gara eta uztartzea izango da Ordiziaren alde. Utxe egitea, ez? Aipatuko nuke, 10 metroak ez gainditze hori... Bai, normalean baloia berreskuratzeko aukera bat izaten da, eta zenbaitetan arrisku behar baino gehiago hartzen ditu gu ekipo talde bakoitzeko 10ak, eta kasu honetan ez zaio ondo atera Independienteko taldeari. Hortxe zelai erdian, jokalari bakoitzak bere tokia hartu. Eta Alain Arañak baloiaren sarrera egiteko prest. Hortxe, sartu du baloia. Ongi atera etxeko taldeak. Aurrera egiten dezaken. Landerrek aurrera egin ez du, baina ezin, jabetza, galdu, lastima. Laguntzari gabe geratu da Lander Gomez Ordizeko jokalaria, eta hala galdu dute baloia. Independiente jokatzen ari da, beraien zelaian. Epaiak ez du edonola moztu. Baloiarekin jarraitzen du Independientek aurrera egin nahi, ezin zelai erdi hori gain ditu. Eta Landerrek baloia berreskuratu du, eta Alainena izango da baloia. Aukera Ordiziarrentzat, hementxe, Alain baloia. Eta Entxegua! Orain bai, Entxegua. Entxegua hortxe baloi garrantzitsua lapurtu, metroak azkar irabazi. Eta Entxegua 28. minutua bete den honetan, 25 eta 7. Arantza batekin geratu da Lander Gomez gure jokalaria, eta galdu den baloia berriz ere berreskuratu, motzean Alainekin jolastu, eta Alain Araña erdimeleak ezin hobe eman dio irtenbidea baloi horri. 5 puntu Ordiziaren alde. Zuloa ikusi du, asmatu du zuloa ikusi, korrika saio bikaina egin du, eta 5 puntu etxeko taldearentzat, eta beste 2 eskuratzeko aukera. 39. minutua. Eta lehen zatiaren amaierara, Anpo Ordiziaren Entxegoarekin jungo da. Honek buru positiboa mantentzen asko laguntzen du. Valentin Cruz prest, baloia kokatu du. Makietara begiratu, baloiari begiratu. Konzentrazio gunea. Eta badoa. Jaurti... Eta barrura. Bai, beste 2 puntu, 27 eta 7. Lehen zatia amaitzear den honetan. 20 puntuko aldea etxeko taldeak. Azkeneko 5 minutuan egindako lana eta lortutako fruitua oso garrantzitsua, partiduak hartu dezaken bidea ikusi da. Entrenatzaileak ea zer nolako aholku ematen dizkien, gure Inigo Marotias eta Xabi Rodríguez entrenatzaileek. Aipatu lan bikaina egin dutela bi etxeko mutil hauek. Etxetik etxearentzako lanean. Hortxe Ordizarra baloiarekin, baloia gora. Ez du arriskatu nahi Anpo Ordiziak, eta ostikoz ondo urrundu du Valentin Cruzek. Kantabriarrek eskuratu dute baloia. Kornejok, honek berrezera baloia gora. Ordizarren eskuetara. Motzean jokatu horrengo honetan. Ezkerrez ostikori aurrera. Metro garantzitsua irabazten saiatu da. Kantabriarrentzat baloia, presiora Ordiziarrak. Independiente jokatzeko prest, beraien 22ko marran. Eta abantaia izango da Independienten alde. Ordiziak jokalaria ez delako raketik urrundu. Hortxe Kantabriarrak, jabetza daiena da, ezin aurrera egin lurrera. Kantabriarrentzat izango da jabetza berriz ere. Ez daukate presarik hauek.
burua hotzai ikusten zaio orain Kantabriarrei minutu hauetan, ez eta 20 puntu azpiti joan markagailuan. Ostiko oso na, Independienteren 10 zenbakiak. Jaime Matak, ostiko ona, baloia kanpora. 20 metro garrantzitsuak irabazi dituzte, jokalari bakoitzaren bere tokia hartzera berriz ere. Independienteko jokalari bat ikusten dugu, min hartuta, eta ez da bere kabuz zelaitik ateratzeko gai izango, lagundua izan da. Hortxe guztien dugu min hartuta. Eta uste dugu, hau, Katilan, edo zagin hartu den min. bai, Gaston Moreno kapitaina izango da zelaitik kanpora aterako dena. 22arekin Simon Foutoxek hartu du bere tokia. Eta bien bitartean baloia jokoan jarriko du. Tuxi izango da, kanpoko taldeak baloia airean jarriko du. Lehen zatiaren amaieran gaude. Ea, baloia etxeko taldearentzat. Baloia galdu du Independientek, baina zigor kolpea izango da Ordiziaren alde, airean Independienteko jokalaria heltzeagatik. Eta kanpoko taldeak jokatzeko autua egingo du. Eta Tuxera ostikotuko Tuxera. du. Metro garrantzitsuak irabazi dituzte hauek, defentsa lan egin beharko du Ordiziak. Ea lehen zatik amaiera honetan markagailua dagoen bezala mantentzerik baduen etxeko taldeak. Gogor eutsi beharko dio defentsa lanetan. Hortxe, Tuxea. Independientekoek jarriko dute baloi hori airean, baloi hori jokoan. Luze, ongi eskuratu du. Berte tirabira, bitaletako jokalarien artean. Epaia Hauak. jokoa dagoeneko geratuta zuen. Beroaldi bat egonda eta kapitainarekin hitz egin nahi du, ez dakit txartelen bat egongo den, Esan behar nuen kapitaina ditzen dituenean. eta hala dirudi. Hortxe, marrazainarekin izketan epaile jauna. Ez dakit marrazainak zer ikusi duen. Eta kauak txartel horia jasoko du eta 10 minutu egongo da zelaitik kanpo. Alaxe da bai, 10 minutu zelaia utzi beharko du. Aldapa gora jartzen ari zaizkio Ordiziari azkeneko minutuak. Oraintxe galera garrantzitsua baita aurrelarietako indartsu bat galtzea. Ea ba, oraintxe gerta daitekeen honen uste dut, atxeden aldia lehen belen iristea dela. Baloia jokatu du, Kantabriako taldeak beste metrotxo batzuk irabazi ditu, entxegumarra gerozta hurbilago dauka. Eta Ordiziarrei defentsa lanean zorrotz aritzea tokatuko zaie. Tuxea. Luze, ongi eskuratu, kontuz baloi horrekin. Eta oso ondo defenditu du Ordizia taldeak. Kontuz, baina ere baloia kanpoko entzat da, berriz ere defentsa lana egin behar. Ez da komeni orain beste zigor kolperik egitea. Kantabriarrek hurbildute entxegun marra. Joko nahasia, janor nagusitzen den. Jabetza Independienterentzat. Ez dute aurrera egiten da ezta gutxi. Jabetzari eusten diote hori bai. Aurrelariei jaten ematen ari da Aldo Cornejo. Berriz ere lurrera, baina kontuz. Baloi hori. Zigor kolpea Ordiziaren alde. Plakatzaia ez delako aldendu raketik. Eta oztopatzen aritu delako baloiaren irteera. Garrantzitxo, Baloi hori oraindik horre goltea eta defentsuko marra pasata. Independiente erabaki jakintxo egin du, Ordiziako aurrelariak bat gutxiago daudenez, uztartzerako autua egin du. Pixua beraien alde baitago.
ea Ordizia zemuz aritzen den defentsa lanetan, eta lehen zatira markagailuan 20 puntuko diferentziarekin joateko aukera duen. Errugbian badakizuenez, luzapeneko minutuak eta partida ez da eteten, erasoko azkeneko jokaldira arte. Hau da, erasotzen ari den taldeak baloia galdu arte. Hortxe Independiente kontuz, baloia berea da, Entxego mara hurbil. Eta entxegua izango da Independenteren alde. Independenteko alde Entxegoa. Ongi jokatu dute, Azti. Bazekiten Ordizara bat gutxi gorekin zeudela. Eta fruitua lortu dute. 27 eta 12 markagailuan. Eta transformatzeko aukera noski. Aaron Forrest ikusten dugu. Transformazioa egiteko, baloia kokatu. Ezkerraz jaurti, hiru markilen artean barrura, beste 2 puntutxo, 27 eta 14 markagailuan, lehen zati amaitu den honetan. Lehen zati ona egin du ez, etxeko taldean nik uste markagailuari begiratuta, ze lehen ez ikusi horren nagusi izan denik, baina egindako lanei fruition atera dio Anpordizeak. Bai, hasiera oso garrantzitsua izan da, eta izan dituen aukera gutxietan puntuak ateratzeko aukera izan du Ordizik, eta lehenengo zati amaierarako markagailu nahiko aldekoarekin joan da. Hauxe izan da lehen zatiak eman duena, jokalariak atxeden hartzera doaz, guk ere atxeden txobat hartuko dugu, eta Laisterrera berriz ere Altamiratik zuzenean, bigarren zatiaren kontakizuna egiteko prest. Gero arte. Hemen gara berriz ere, Ordiziako Altamira zeletik zuzenean, Orezko mailako lehenengo jardunaldiko partida eskintzen ere atzaizkizue Anpo Ordizia eta Independenteren artekoa, markagailuak atxeen aldia pasaden honetan, 27 eta 14koa erakusten dugu. Asier Korta, ez dakit, etxeko entrenatzaileak zen bezu izango zuen jokalarientzat atxeen aldi honetan. Nik uste oreka pixka gehiago eskatuko ziela, sistema pixka gehiago jarraitzea, eroune asko egon baitira partiduan zehar, eta jokoan geroz eta fase gehiago kateiatzeko eskatuko zien. Hori da nik pentsatzen dudana. Nik uste dut gakoa presarik ez izatean egongo dela ez, bigarren zati honetan, alde nenean lasai jokatzean. Bai, eta faseak pilatuz joan. Denboraren poderioz eta eraso ezberdinen poderioz, beti zabaltzen baitira utxunean. Hortxe, hasi da bigarren zatia, Independenteko baloia jokoan jarri. Ordiziaren eskuetara. Ea, bigarren zatia nola hasten zaigun. Lehenengo seguratu du Ordiziak. Hortxe, jabetzari eusten diote Ordiziarrek aurrera egin nahi baina ezin. Eta arrisku gehiegi ez lirateke hartu behar, eremu honetan. Ostikoak gora, baina Kantabriarren jokalarien gorputzan jo ondoren. Eta 5 metrora izango da uztartzea Ordiziaren alde. Ez baita... Ez, 22 irteera izango da. Azkar baloia jokoan jarri, ostiko ez da txarra, ean horri iristen den baloia horretara. Kantabriarren eskuetara, baina baloia ez dago, toki txarrean. Borroka handia. Behaien Aldo Cornejo jokalariak ez du bizkor jokatzen utzi nahi, eta baloia liberatu ez duenez berriz zutikatzen saiatu da, eta zigor kolpea izango da beraien aurka. Zigor kolpea, etxeko talde jarriko du baloi hori jokoan. Eta partida hasieran ez bezala, ez du agetara ostikatuko, baizik eta beraien 22 barruan sartu, eta
Tuxa bilatuko dugu. Alaxa da, Tuxea jokatzeko autu egin du etxeko taldeak, Entxegoren bila. Egia da, lehenengo zati horretan makiletara jaurtitzeko autu egin eta asmatu egin duela. Oraingo honetan, lehenengo jokaldi honetan bintzat, jokatzeko aukera hori baliatu nahi du. Ilasak aterako du Tuxa. Hortxe baloi luzea, ongi eskuratu. Hirugarren torrea bilatuz. Asierrek aurrera egin nahi, baloiari usten dio etxeko taldeak ez da txarra. Baloi atera ongi jokatu, pase asmatuz. Berriz ere lurrera. Defentsa gogorra independentenen aldetik. Hortxe lanean ordiziarrak. Abantaia dugu gure alde, eta Jaurti, droparen saiakera egingo du, eta barrura. Bai, dropa barrura. Bigarren minutua, bigarren zati honetan, lehenengo jokaldia. Jokatzeko autua egin du, falta horren ondoren, eta jokatzeko autu hori gero asmatu. Bai, abantaia baliatu du, eta drop saiakeraren ondoren 3 puntu etxeko taldearen markagailura. Aipatu dugu, hortxe ongo dela gakoa, pazientzia izaten, presarik ez izaten. Eta bueno, lehenengo aukera hau, ongi ateratzea etxeko taldeari. Hala ere badakigu errukbian ez dagoela ez erabakita azken minutura arte. Eta bigarren zatian beste arlo garrantzitsua hori izango da, ez? Arlo fisikoarena lehenengo jardunaldia da. Behin eta horrez esaten ari gara ezoiko urte izango dela, ezoiko aurre denboraldi izan dela. Eta arlo fisikoan hobeto eusten dionak erraxago izango du partidua irabaztea. Asierrek airean baloi zoragarria jaso du, baina zailtasunak ditu Alain Arainak baloia bertatik ateratzeko, epaiak baloia atzeraka joan dela esan du, lurra bilatu du Aitor Olasabasti jokalariak, eta baloi eskuz jokatzen hasi da Ordizia, ongi asmatu paseetan. aldetik. Ongi jokatu, metro garrantzitsuak irabazi, orain presiora joan beharko da. Presiora etxeko taldea. Lurrera. Erlantz Garmendiaren partetik. Asierrek orain geratu, baloia Ordiziarren eskuetara. Aurrera egin nahi. Bizitza eman nahi dio Ordiziak, bizkor jokatzeko aukera da orain. Ongi Ordiziarrak asmatu dute paseetan aurrera egin nahi. Valentinek. Lastima baloia galdu izana. Epaiak jokoa geratu du. Ez dakit zein izango da honen erabakia. Valentinek ostiko motzeko aukera saiatu nahi du, baina oztopatzea egon dela iruditu zaigu Joanes Dabioi, ea epaiak zer nolako erabakia hartzen duen. Baina oraingoz jokoa geldik dago. Aipatu dugu atxeden aldean, gure artean, ez zegula erritmo handiko partidua iruditu lehenengo zatian. Bigarren zatian 4 minutu bakarrik ikusi ditugu, baina erritmo aldetik lehenengo zati guztia baino gehiago ikusi dugu. Bai, nik uste azelera gailua zapaltzen hasi dela Ordizi, eta markagailuan urruntzeko saiakera ezberdinak egiten ari da. Orain jokoa geldik dagoela, Independienteko 10 zenbakia medikuntza jasotzen ari delako, laguntza jasotzen ari delako. Jaime Mata hortxe, bai medikoak. Baina bere kabuz altxatu da. Hori, Samerren medikoaren laguntza behar izan du, baina larririk ez du, jarraitzeko moduan izango da. Bi taldeetako jokalariek bi bitarten gura erateko ere aprobetxatu dute tartea. Eta berriz ere partidua jokoan izango da. Epatu, kaguak txartel hori ikusi duela, eta 10 minutuz ezin jokatuta dagoela. Mele oso indartsua Independienteren partetik, eta zigor golpea izan da Ordiziaren aurka lehen lerroa altxatu egin delako. Orain Jaime Mata aperturak, metro garrantzitsu horiek bilatuko ditu. Halaxe da bai, ostiko ona, metro garrantzitsu beraientzat. Baloia zelaiaren beste aldera joan da. Tuxe izango da Independienteko entzat. Argerich izango da baloi hori airean jartzeko ardura izango duena. Epatu dugu, kagoak txartel hori ikusi du lehen zatiaren amaiera horretan. Dagoeneko 10 minutu zeletik kanpo izan ondoren berriz ere zelairatzeko prest dago. Eta bueno, 10 minutu horietan entxegua lortu du kanpoko taldeak, hor min egin digu, baina bueno,
horretan geratu da behintzat utxune horren eragin zuzena. Hortxe, Asierrek ez baloia berreskuratu, Independenteko baloiarekin atzera jokatu, erditik aurrera egin nahi ez zen. Defentsa ona Ordiziaren aldetik. Pasetan asmatuz Kantabriarrak, defentsa zorrotza etxeko taldeak presiora. Hala ere ezin baloia berreskuratu, baina ez diote Kantabriarrei ere aurrera egiten uzten. Beste aldetik saiatu orain. Baloia atzera joan dela esan du. Erasoan jarraitzen dute Kantabriarrei kontuz baloi horrekin. Plakatu oraingoz. Jabetzari eutxi, baina jokoa geratu du. Ordiziarrentzat izango da baloia. Eta Independente ere 7 jokalaren aurka izan da zigor golpea. Ez delako rakeko batetik sartu, alde batetik baizik. Aipatutako, kago ere zelaian. Ostikoa, metro garrantzitsuak. Irtengo alda, bai, irten da baloi hori. Metro garrantzitsuak irabazi dituzte Ordiziarrek. Bikaina izan da Valentinen ostikoa. Angulo gutxi izanik Independenteren 22 marran sartu gaituelako jadanik. Tuxea eta hortik eraso antolatzeko aukera etxeko taldeak. Defentsa bikaina egiten ari da Ordiziako taldea. Eta esan bezala hori izango da partidu amaierara segurtasunekin iristen lagunduko gaituen elementua. Hortxe, jokalaria prest, Unai Lasak hor badu, ez dakit bota behar bezala jarri du prest dago. Baloia airean jartzeko prest beraz. Jaurtik eta zuzena egiten duen. Ongi eskuratu Kauaren baloia. eskuetan erori da baloia. Baina Lastima, Gorka jabetza Elosuari galdu. eskutatik galdetu dio, ea kontrasa erasoa zemuzko egiten duen. Independiente, baina hor harrapatu du Lander Gomez jokalariak. Ongi geratu oraingoz, jabetza kanpotarrena da. Bueno, kontraraso moztu da behintzat. Ia zela erdian baloia, Kantabriarren eskuetan, haue paseatzera. Ezin dute aurrera egin. Ordiziarrak defentsa lanean, serio, demonio. Baloia gora Kantabriarrek. Tomasen eskuetan eroriko da baloia eta ostiko zurrunduko duela uste dut. Ostikoa jotzeko keinu egin du, danok engainatu gaitu, aurkariak eta gu ere bai, eta azte korrikaldea bera bakarrik aurrera doa. Hortxe keinu egin, aukere izan zake Ordiziak. Bera bakarrik, Tomas Eta Mazagoan entxegua eta iritsiko da hagen artean. azte jokaldia Ordiziarrek. Kontraeraso bikaina Tomasen aldetik. Jokalari oso fina Argentinarrau. Argentinako 7 taldean ibilitakoa. Eta 5 puntu oparitu dizkio Anpo Ordiziako taldeari. Azte jokaldia egin duena, gure iritu zaigu ostikoa jo eta kanpora botako zuela. Gu engainatu baitu, hori gutxineko da, baina aurkaria engainatu du eta Laguntzaren zain zelako inbintzioa egin eta barruraino iritsi dira Tomas eta Alaina Araña jokalariak. aipatu dugu, beste martxa bat sartuta irten dela bigarren zati honetan Ordizia, beste martxa hori sartu eta baliatu. 35 eta 14 markagailuan. Beste bi aldaketa ikusten ditugu prest. Imanol Aldanondo eta Juan Manuel Leskano sartuko dira. Imanol Aldanondo iaz Bartzelonan sorbaldako lesio bat izan zuen eta ordutik ez du beste minuturik izan. Deseatzen gaude gure etxeko jokalari gaztea berriz ez zelaian ikusteko. Bien bitartean, transformatu, 2 puntu gehiago 37 eta 14 markagailuan. Eta aipatutakoa, hortxe aldaketak izango dira, bi taldeetako jokalaria prest, kanpokoen aldetik 23arekin Miguel Giribert prest ikusten dugu, eta Simon Fautos ere 22arekin, barkatu ez 22arekin ez, 16arekin kanpokoen aldetik, Gabriel Fernandez da zeleratuko dena. Barruan dira Independienteko jokalariak. Jokalarien arteko anaitasuna ikusten dugu. Eta hortxe, etxekoen aldaketak ere, zaleen txalo artean, aipatzeko da, Altamirako zelai honetan, jende asko etorri dela partidua ikustera, egia da, bere muga batzuk ere aforoak badituela, protokolo berezi bat ere egin berri izan dela, baina itxura ederra du berriz ere, Altamirako armaila honek, eta baita atletismo pistaren inguruan ere ikusten dugu, jende inguratu dela partidua ikustera.
Ordizierra baloiarekin. Eta eskuz jokatzen hasiko dira. Atzera jokatu baloia goran. Eta baloia urrundu du Valentinek. Ja, Kantabriarren Ez da eskuetara, baloi hori. lastima. Zelai erdia gain ditu Kantabriarrek aurrera doaz geratu dute Ortizierrek eraso oraingo zea baloi eskuratzeko aukera baduten. Eta baloi berreskuratu izango da Ordiziren alde. Ea bizkor jokatzeko aukera dau. Ez du nahi bezain bizkor, baina ez da txarra, ea ostiko hori. Nor helduko da baloi horretara, Kantabriarren eskuetan. Eta abantaiera itzuliko gara. Amabi minutu jokatu dira bigarren zati honetan. Kantabriarrak erasoan ezer gutxi erakutsi dute, bigarren zati honetan. Egia da, lehenengo zatian ere, ezer gutxi erakutsita, Puntua lortu izan dituztela. fruitua lortu dutela, hori ere egia da. Partidaren honengatik espero dugu Independientekoek ez amore ematea. Ostiko saiakera ez da honena izan, baina Independienteko jokalariari aurrera erori zaro baloia, behaz uztartzea izango da puntu horretan. Halaxe da bai, utxegita ondi xamarra iruditu zait, baina bueno. Tuxe izango da, ez da tokitxarra Ordizierrentzat, hortik erasoa gozatzeko aukera baduten. Valentinek pare bat akats izatez gain esan hanka oso ondo erabiltzen ari dela, metro asko irabazten ari gara eta eraso gune gehienak Independienten zelaian izaten ari dira. Hortxe, etenaldia berriz ere zelaian. Guillermo Nieto da, Kantabriarren aldetik, zelaira sartzeko prest dagoena. Min hartuta ere badute jokalari bat. Min hartuta dagoen jokalaria jarretzeko moduan dela ematen du. Bat bai, baina bestea ez, hortxe aldaketa, gauzatuko da. Orain bai, aipatutakoa hogei zenbakiarekin. Guillermo Nieto, zelaira Kantabriarren aldetik. Eta zelaia utziko dena bost zenbakiarekin Javier González. Uztartza izango da Ordiziren alde, Independienteren 22 marran. Ea eraso jokaldiek entsaioan bukatzen duten. Amairugarren minutua bigarren zatian Altamiran, 37 eta 14, berri honak oraingoz, ligako lehenengo jardunaldiko partidua. Partiduan aurretik etxeko taldea, naiz eta oraindik minutu luzeak falta zaizkigun. Hortxe, berriz ere jokoa martxan. Ea nor nagusitzen den jokaldi horretan. Mele altxatu da. Baloi Ordiziarrentzat ez da txarra. Pasea bikaina, ea oraingoan aukera izan dezake. Pasea lastima, azken pasea horretan behar bezala ezin asmatua, jabetzan horrentzat da. Kanpoko taldearentzat, lastima, Izango da. Presioan jarraitzen dut txeko taldeak. Atzera joatu Kantabriarrek, ostikoak gora botako dute hauek, arroizko urrundu dute. Jokaldia ona zen hori Imanolek bizkor jolastu du. Laxe da bai, azkar jokatzko aukera. Zelaien alde batetik bestera, pasea bikaina. Entxugu marra hurbilda, presiora Kantabriarrak. Ea baloia garbi ateratzeko aukera dugun. Eta entxegua Entxegu, ez dakit bat, nik ondoko marratik gertu ikusi du baloia. Epaileak ez, eta hemen epaileak ikusitakoa balio du. baloiak lurra ikutu ez duela ikusi du epaileak. Eta uztartzera joango gara Ordiziren alde. Valentin lurrean ikusten dugu. Baina bere kabuz zutitzeko gai dela ematen du. Eta niri ere bihotz taupada gora. Bi entxigu aukera eta bietatik bat ere ez dugu lortu. Gertu ikusi dugu, gertu ikusi dugu hortxe bi jokaldi horietan entxegua. Hirugarren aukera bat eskaini zaio Ordiziri, ea saiakera honetan entxegua lortzen duen etxeko taldeak. Independienteren defentsa ona izaten ari da.
eta Ordizikoak Entxegu marratik kanpo mantentzen lortzen ari da. Errepikatu egin beharko dute. Partidu hasieratik arazo dexente egon dira uztartzeetan. Eta epaiaren saiakerak kostata iristen dira. Lehenengo lerroak entzun gabe. Juan Maleskanok egingo du baloiaren sarrera. Ia oraingoan. Aurrera doa. Entxego mara hurbilda, ongi atera, ea pasea. Ez da txarra, ze aukera izango duen Ordiziak Entxegoa lortzeko, eta bai, hirugarrengoan bai. Erlantz Garmendiaren Entxegoa, ongi eskuratu baloia, paseetan ondo asmatu, eta hortxe utxunea Zulua aurkitu, eta Entxegoa. Merezizuen taldeak, Ondo arritzen azken minutuetan. Pase zoragarria egin du Valentinek, ia 20 metroko pasea. Eta Erlantzek zelai ertzean eskuratu du Entxegua. Eta bueno, markagailuan aldetxoa, 42 eta 14koa dirazten du markagailuak. Eta dagoeneko Ordiziak lortu du erasoko bonusa. Eta hori da, lehen zatien ere aipatu dugu, urten ez dute garrantzia, bonusek, puntu horiek, baina urten inoiz baino gehiago ligaren lehen zatia motzago izan da, bonus horiek erabaki bai dezaketelako, sailkapenean postuak gorago edo beherago amaitu. Hala da Joanes, eta etxeko lehen partiduan 5. puntu hori lortzea, bere bizikoa. Valentin Cruz prest transformatzeko. Kontzentrazio unea. Badoa jaurtik eta lastima. Ezkerretik alde egingo du. Ez asmatu. 42 eta 14koak jarraituko du markagailuan. Eta 18. minutua bigarren zatian, bigarren zatiaren bigarren erdian sartuko gara Laister. Markagailuan aldea badago, ez dena egin behar da, orain gehiagizko konfiantza izan. Hau da, lanean jarraitu behar da hemen, paiak azken txistua jo bitartean. Hori ere, errespetuaren ikusgarria, partidua nahiz eta alde handia egon, bukaera arte euneko intentsitatearekin jokatzea. Lander musikak orantxen, zaliratuen jokalaria, zalen txalo artean, beste aldaketa etxeko taldeak. Eta minutu baten entzat, hori ere, aurre denboraldi luze baten ondoren, 7 hilabetez partidu ofiziali jokatu gabe egon ondoren, horreko jokalariek ere minutuak izatea bai bereintzat eta bai taldearen zer esanik ez garrantzitsua. Azpimarratu Asier Alvarez deulaten gaurko lana, baloiaren sarreretan izugarrizko lana egiten ari baita. Juan Manuelen bixi jolastu nahi izan du raketik bertatik. Eta baloiak airean mantentzen da. Eskura jokatzeko autua egin du Ordiziak. Presiora kantabriarrak. Ordizarrek eusten diote baloiari, pasetan asmatuz, bikain. Baina baloia aurrera galdu du Ordiziak eta baloia independientena izango da. Kanpoko entzat baloia, zelai erdian, hauek aurrera egin nahi dute Zuloa aurkitu kontuz, plakatu oraingoz, hala ere jabetza, kantabriarrentzat da. Baloia atzeraka joan dela esan du epaiak, independientek bizirik mantentzen du baloia, beraien orpokatzaia gostikoa saiatu du, baina dirudienez, baloia aurreratuaren puntura itzuliko gara. Eta uztartzea izango da, independiente taldearen alde. Hortxe presan digirik gabe, bi taldeetako jokalariak arnaz hartu, bakoitza bere toki hartu. 17 zenbakiarekin, Guillermo Gomez da, zelanga sartu dena, independienteren aldetik. Eta zelaia uzten ari dena bize enbakiarekin, Jordan Argerich, honek ere lan hona egin ondoren,
merezitako atxeden hartuko du. Hogei minutu jokatu dira, ipatu dugu beste hogei faltako lirateke, Ordiziak lehenengo hogei minutu hauetan egin duen lan bikainarekin jarraitu behar du. Bigarren zatian beste maila bat erakutsi du, esango nukenik. Esan bezala martxa bat aurreratu dago Ordizia. Eta ea uztartze honetan zer nolako lana egiten duten lehen lerroek. Eta zigor kolpea izango da Ordiziaren aurka. Azkar baloia jokoan jarri Kantabriarrek. Baloia geratu oraingoz lurrean, ala ere jabetza talde berdearentzat da. Kontuz, pasetan asmatzen hemen egaletik. Sharpek aurre egin nahi zuen, moztu dute oraingoz. Baina ezin baloia berreskuratu. Pase atzera. Presiora Ordiziarrak. Ordiziaren aldetik zuti mantentzeko Ondo. Kakauak baloia berreskuratu du. Baloi ona berreskuratu etxeko taldeak. Ostiko ere ez da txarra, ea norentzat da baloi hori. Nore iritsiko da, Kantabriarren eskuetara, baina presiora Ordiziarrak. Azkar atera Kantabriarrak kontuz, hor geratzeko hemen inoski. Plakatu du. Eta zigor golpea Ordiziaren alde. Baloia liberatu ez duelako, independenteko jokalariak. Baloi garrantzitsua, hor Ordiziak eskuratu duena. Jokatzeko autua egingo aldu. Nik uste dut baiet, hortik. Lander Mujika etxeko jokalariak Ostikoa. metro onak irabazi ditu. Metro bikainak bai, esan bezala irabazitakoak. Entxegu marratik hurbil, duxe izango da. Horre, 22ko marra horren inguruan, baloia dagoen bitartean. Gure bihotz tapoak ere laseixo goten dira. Nahi lasak, luze. Ederki jokatu Ordiziarrek, ezin zulorik aurkitu. Jabetzari usten zaio pasetan asmatu, beste galera ezkerre galorretatik, baloi aurrera, Kantabriarren eskuetan da, presiora Ordiziarrak. Eta arriskatzen saiatu da, eta Lurrera berriz ere. uztartzea izango da Ordiziaren alde. Baloia Santanderrek sartu baitute Entzaioko eremuan. Lander Gomezen defentsa eta presioaren ondoren baloia berreskuratu du. Eta eraso eremuan, bosteko marrera uztartzea izango da Ordiziaren alde. Eta zaleak ere esnatu dira, Zaleen animoak. Hauek ere rugby gozetz izango ziren noski. Ez dakit zazpilabeteko etenik sekulu izan den. Ni jokalari naizenetik ez behintzat. Eta espero dugu jokalariek ardura zeramatea liga osoa, gure baitan izango baita elkarren arteko osasuna zaintzea. Hortxe, bi taldeko jokalaria prest. Baloia sartu. Ordizarren eskuetan baloi hori pasea. Ez nahi bezain jona, baina jabetzari usten zaio. Ongi Ordiziarrak. Non dago zuloa, ez dago zulorik. Bertan eroarena egiten hasi gara eta ikusi bezala metro desente atzera egin ditugu. Buruhotz eta bihotza bero, ez? Esaten da. Hoixe. Hortxe, orain bai. Pixkanaka metroak eginez, tantonka. Hortxe dago Juan Manuel Lescano bere aurrelari jaten ematen. Joko nahasia, ean hor nagusitzen den hor. Ordizarren eskuetan da baloia. Baina ezin metrorik aurrera Bikaina egin. egiten ari da Independiente eta Arraka berreskuratzeko gai izan da. Epaileak jokoa gelditu du. Kantabriarren fisioa ere zelaian zen, jokalari bati laguntzen. Honek zelaia utziko du. Gaurkoan ere gure osasun arduradunek lan desente edukitzen ari dira, kolpe eta minartuko jente desente onda. Hemendik jokalari guztiei gure animo beroenak.
Uztartzea izango da Independentiaren alde. Arrisku eremuan daude, baina... Ez, Juan Maleskano izango da baloia sartuko duena eta golpe frankoa izango da Ordizaren aurka. Aurrez sartu direlako melean. Bizkor jolastu du Independientek. Samarna azkar jokatu Independientek, ez dute lortu aurrera egite bere nahi bezala. Presiora Ortiziarrak, hala ere baloia Independienteko eskuetan da. Erasoan gutxi ikusitugu, bigarren zati honetan. Pazientziarekin ari dira jokatzen hori bai, ez dute burua galdu. Baina hau entzat ere, minutuak aurrera doaz eta markagailuko aldeare hor dago. Metroak irabazten saiatu da Independienteko jokalaria. Baloia gurea da, baloia gora. Beste aldera. Pelotzi, honek ere gora. Ea nork hartzen duen. Ordizarren eskuetara ez nahi bezala. Juberrek du baloia eskuetan. Ongi motzean. Kauak ezin aurrera nahi bezala. Hala ere jabetzari eusten dio talde gorriak. Goierritarra baloiarekin. Hortxe, orain bai pasietan asmatuz aurrera egin nahian jabetzari eutxiz. Ostikoa gora. Ea baloi hori. Sharp hartu. Ez du asmatzen eta berak galdu baloia. Urduritasuna gaiendu dio. Hartzeko modu ditu zein nahi, baina irriste egin dio baloiak. Gure onerako, dena esan behar da. Eta tuxe izango da. Aipatutakoa, Kantabriarrei denbora agortzen ari zaie. Aldapa gora jartzen ari zaie partidua, oraindik puntu askoren urrunkera dute berdindu ahal izateko. Hortxe jabetza Kantabriarrentzat lastima. Presiora Ordiziarrak, baloiari lurrean da. Atera dute Kantabriarreko oraingoz, berriz ere lurrera. Jokalari pila bat baloiaren inguruan. Kantabriarren eskuetan, berriz ere lurrera. Atzera jokatu, talde berdeak. Egalera orain, arrisku handia hartu dute. Ez zuten ostikori jo nahi, berriz ere lurrera. Atzera presiora Ordiziarrak. Presioak ez du nahi bezain fruitu eman. Eta zigor golpea eman du epaileak Diego Carvajalesen aurka. Naita baloia bera aldera bota duelako. 22ko eremutik ateratzeko saiakera egingo dutu Santanderreko taldeak. Eta aldaketa etorriko da Ordiziako taldetik. Hogei zenbakiarekin eneko Salina zeleratuko dena. Eta Mazazpiarekin Moja ere, zelera sartu dena. Eta zelaitik aterako direnak Gorka Elosuan eta Diego Carvajales izango dira. Partidu bikaina egin dute bi mutilek. Alaxe eta bai hauek ere merezitako txaloa jaso dituzte, merezitako atxeden hartuko dute. Eta azkeneko 11 minutua jokatzeko jokalari berriak zelaian prest. Diego Carvajales aurtengo beste fitxaketa bat izan da. Aurreko bi demoraldiak Burgoseko taldean egin ditu eta Liceo Frantsesen ezitako jokalariak Ordiziako Anpo taldean bukatu du. Espero dugu denboraldi bikaina egitea gurekin. Lehenengo jardunaldia da, aipatu dugu bonus puntuaren garrantzia. Atzo beste bi partidu ere jokatu ziren. Barsak Samoianari irabaztea lortu zuen, 18 eta 12. Eta Alcobendasek Getxori nagusitasunez irabazi zion, 29 eta 6. Ez dakit, hor ligan goi aldean Ordiziarekin batera egoteko zein ikusten zunzuk, aurkari arriskutsuena. Ez dakit nik zenbateraino COVID-aren egoerak taldea eragin dien, baina pentsatzen dut aurreko demoraldiko talde antzekoak egongo garela goiko zatian. Valladolideko bi taldeak, Madrideko Alcobendas eta
gure espero bertan egotea. Zigor golpea Ordiziaren alde, Juanma Leskano bisitasunez jokatu nahi du. Azkar jokatu nahi zuen bai, baina ez da aukerarik izan. Lander Mujika tuxera egiteko autua egin du. Jokatzeko autua, 31. minutura bidean gaude. Berrogeita 2:14 markagailuak, ostiko ona, metro garrantzitsu irabazi, partida azken txampan sartzen ari da. Eta ongi eusten dio, partidaren kontrolari etxeko taldeak. Esan nuke Kantabriarra baino gehiago izaten ari direla bigarren zati honetan. Unai Lasa jarriko du Tuxa jokuan. Eta bigarren zutabean, baloia galdu da berriz ere. Baloia galdu lastima, Kantabriakoek dute, baloi hori eskuetan. Ordizi ez da gai izan, 5 bi tuxo horietan baloia garbitasunez ateratzeko. Independienteko aurrelariak angulo pixkat irabazten ari dira, 10 segurtasunez baloia urrundu dezan. Atzera Kantabriarrek, ostiko agora, metro batzuk irabazte dituzte, arrisku urrundu dute beraiek. Landerrek azkar jokatu nahi zuen, baina ez, pazientziarekin, Tuxia beharra zela baian jokoa jarriko du, Unai Lasak. Ongi eskuratu oraingoan bai, ea, pasea ere bikaina, Leskanok egindako pase hori ezkerra galean da baloia, Erlantzek aurrera egin nahi baina ezin oraingoz, jabetzari usten dio Goierriko taldeak, ea oraingoan, berriz ere lurrera, lastima baloia galdu. Baloia aurreratua izango da, Juan Mari ondo harrapatu diote pase egin aurretik, eta uztartza izango da Independenteren alde. Azkeneko minututan joku geldoagoa ikusten ari gara. Bai, beste martxa sartu duela bigarren zatiaren hasieran Ordiziak, beste martxa hori sartu izana baliatu du markagailuan eta ez dago geizki. Eta orain markagailuan duen alde ikusita partida kontrolpean du. Egia da Kantabriarrek bereik sartu beharko lukatela beste martxa bat alde hori txikitzen saiatzeko. Bestela partiduak alde egin behar die. Dagoeneko minutua gutxitzen doaz, Independente taldearentzako. Eta lehen esan bezala arlo fisikoa ere nabaritzen da. Partiduko azken minututara gerturatzen ari gara, eta jokalarien neke fisikoa ere nabari da. Zigor golpea izango da Ordiziaren aurka, zeharka sartu direlako lehen lerroak. Unai Lasa lurrean botata ikusten dugu. Lurrean ikusten dugu, min hartuta, badirudi altxa dela, ez duela ezer larririk. Arnasa hartzeko denbora hartu du. Eta partidua jarraitzeko moduan izango da. Hortxe, lasaitasuna zelaian, baloia jokoan jarri du Independientek, metro garrantzitsuak irabazi dituzte, Tuxe izango dute. Zelai erdi inguru horretan, jokalariak oinez ikusten ditugu bakoitza bere tokia hartuz, fisikoa aipatzen ari gara. Arlo fisiko hori ez, pentsatzen dut berezik landuko zela ez. Etenaldia izan zen, Martxoan Liga bertan berageratu zen egoera kale eraginda. Esan dezu, ekaina hasi zinatela lanean. Arlo fisiko hori pentsatzen dut aurre demoraldi honetan beste tamaino garrantzia handiagoa emango zitzaiola. Bai, gure entrenatzaile fisikoa, Asier Pazosek, asko azpimarratu du denboraldi hasierara indartsu iristea. Batez ere lesioak ekiditeko. Hortxe indartsu bai, etxeko talde ikusten dugu eraso antolatu nahian. Ez da txarra, aurrera egin nahi, baloia geratu oraingoz Kantabriako taldea, baina Goierritarrek eusten dute jabetzari. Aurrera berriz ere, hortxe inurri lan eginez, paseetan asmatuz. Ostiko hori nora da baloia, Kantabriarren eskuetara lastima. Baloia kanpora, etxeko entzat bai da jabetza. Itzuliko dira.
Eta jokatu, egingo aldegu. Hortxe, azkar Bizkor atera du jokatu. Lander Mujikak. Zer dio, epaile jaunak? Honek ez zuen gu bezen besteko presarik. Norbait mina hartuta zuenez, jokoa geldik zegoen, eta horrekatik ez du utzi Bizkor jokatzen. Halaxe da bai hemen Kantabriarren jokalari odin hartuta ikusten dugu. Eta 18 zenbakiak egin zelairatzen Aitor Torres, etxekoen aldetik, zaleen txaro artean. Eta Kubileson Hegoafrikarra izango da zelai utzi duena. Hau ere aurtengo fitxaketa eta jokalari bikaina, Western Province eta Stormers Hegoafrikako taldentzat jokatu izan duena, eta espero esperientzia eta kalitate asko ematea Anpo Ordiziako taldeari. Halaxe da gakoa, ez, Anpo Ordizaren gako hor dago, ez, etxekoekin lan egin, arroirekin lan ona egin, eta gero fitxaketekin asmatu. Erraxe ematen du, horrela esan da, baina hori da gakoa. Hortxe, Tuxea. Ondo eskuratu du baloia, Betza gurea da, aurrera, entxegumarra hurbil da, baina gainditu egin behar da noski. aurrelarien pixkanakako lanez, ea entxegura iristeko aukera dugun, abantaia eman du epaiak. Baloia, Eta 5 metrora zigor kolpea Ordiziaren alde. jabetzari usten diogu, hori ez da txarra. Hor aukera etor daiteke. 37. minutua pasada. Birudienez, Bizkor jolastuko du taldeak. Entxeguaren bila, aurrera egin nahi, lurrera oraingoz. Pasea ongi. Eta entxegua. Lander Mujikarekin, Halaxe da bai, Lander Mujikaren entxegua jokaldi nahasi izan da, baina hortxe zulo aurkitu du eta asmatu du, marra gainditu du. Eta pastelari ginda jartzeko jokaldi esango nuke. Bigarren zati ona egin du taldeak, lan ona egin du, presarik ez du izan. Eta kalitatezko jokaldiak ikusi ditu bigarren zati honetan. Eta Alcobendasek azpimarratzeko punturik ez duela lortu bigarren zati honetan. Eta horri ere bere garrantzia emago nioke, hori Alcobendasek egindako jokoaren ondorio bada, baina horri zerra defentsa egindako lanenaren ondorio ere bai. Lander Mujikak ostikorako lehenengo saiakera egingo du. Ea hau ere Valentin Cruz bezain fin aritzen den. Partiduko azken minutuetan. Hortxe, arna sartu, makiletara begiratu, baloiari begiratu. Ze pasatzen ote da burutik momentu horretan. Konzentrazioaz, garrantzitsua bentzat. Hortxe jaurtiketa. Jaurtik asmatu. Eta 29. minutuan gaude, partidua laizterra amaituko da. Ordiziak merezitako garaipena lortuko du. Lehenengo jardunaldian irabaziz hastea garrantzitsua dela aipatu dugu partidaren hasieran. Eta halaxe da, bai psikologikoki taldea lehenengo partidu ona eginda, lanean jarraitzeko beste indar bat izango du eta aurkariek ere hori ikusiko dute. Eta Ordiziarrei errespetuz, baina beldurrez begiratuko diote. Hortxe, 40. minutura bidean, zelai erdian baloia. Atzera jokatu, zelai hori gainditu Kantabriarrek, Ordiziarrak, defentsa lanean, lurrera bai, baloia zen eskuratu. Atzera pasea, Ordiziarra presiora. Ostikoa, ez da txarra Kantabriarren ostiko hori, noren eskuetara iritsiko da. Kantabriarrek Sharpen eskuetara aukerizan zezaken. Baloia atera da. Ordiziarrentzat baloia. Eta hor Tomase kanporaldera bota du. 15 aurkaria. Gauza itxusiek ikusten ari gara Anpo Ordiziaren taldetik. Jokalarik ez dute bururik galdu behar, partida erabakita dago. Partida dagoeneko irabazita dago. Hor irabazteko ez dago.
eta galtzeko bai. Partidu dagoeneko luztapenean hasier, aipatu dugu partidua irabazi egingo dela, bonus puntura lortu dela, behar zuen ez, taldeak irabazi zastea, etxeko lehenengo partidua delako, ligan goialden jarriko delako, aipatu dugu liga urten motza izango delako. Eraiki nahi dugun pareta horretanako lehenengo ladrillo jartzea garrantzitsua zen, eta azkeneko 4-5 hilabetean egindako lanak, lehen fruitua lortu du. Espero dugu rugbia berea duen garbitasun eta errespetu balio horiekin amaitzea, eta utz dizagun liskarrak beste leku batean. Unai Lasa, baloia jokoan jartzeko prest, motzean, ongi, Ordizarren eskuetan da baloia. Jokon hasia berriz ere, jabetzari utzi behar zaio. Ongi atera oraingoz, baina zen aurrera egin. Azte presioa kantabriarrek. Jokalari asko baloiaren inguruan, baloiaren gainean. Motzean jokatu, ez zin aurrera egin orain ere. Hortxe lanean jarraitu behar da. Denbora agortzen ari da Ordiziako taldea. Hortxe aurrera egin nahi. Trotxo batzu baina berriz ere lurrera. Ondo atera, pase asmatu. Kontraerasoa ostiko aurrera, nore iritsiko da baloi hori. Marra gaindituko aldu. Kanporra atera da. Gaindituko Marra bai. Eta amaitu da, ez? Eta amaiera eman dio. Amaiera eman dio partiduari. Hanpo Ordiziak 49. Independenteek 14, ligako lehenengo jardunaldian partida irabaztea lortu etxeko taldeak. Hasier, merezita irabaztu du Ordiziak. Bai, esan partida bikaina egin duela Ordiziak, bai defentsan eta bai erasoan, izan dituen aukera guztiak materializatzeko autua egin du, eta ondo atera zaio gaurkoan Hanpo Ordiziako taldeari. 5 puntu etxerako. 5 puntu etxerako eta hau ez da geldituko. Hurrengo astean izango da bigarren jardunaldiko partidua. Universidad de Burgosen zelaian jokatuko du Hanpo Ordiziak. Eta egindako lan honari jarraipena emateko asmoa pentsatzen dut. Bai, arerio indartsua da Burgos, iaz ere zenbait lan eman zigun, baina gaur bezalako lana egiten balin badugu, nik uste garaipena lortuko duela. Hortxe, bi taldeetako jokalariak elkar agurtuz kiroltasun guztiarekin, 5 puntuak etxean geratuko dira. Aipatu dugu Burgosen hurrengo partidua, errukbiak Ordizian ohorezko mailari dagokionean, azaroaren 22an izango du jarraipena, Sanboian izango da etxera etorriko den hurrengo aurkaria. Izango gara, hemen txegu aurkari horren berri ematen, partidu horren berri ematen. Asier Korta, eskerrik asko, komentarioetan lagun egiteagatik, lehenengo partidu honetan gertatutako garaipen hau kontatzen laguntzagatik, eta jarrai dezazuela, horrelaxe. Zorten. Plazer bat, eskerrik asko. Ikusentzuleo, gauzi izan da, lehenengo jardunaldiko partiduak eman duena Berri Onak Altamiratik. 5 puntuak etxean, Hanpo Ordiziak liga bikaina hasi du eta horrela jarrai dezala. Eskerrik asko zuen arretagatik eta beste bat arte ondo izan.